Don kikilikon, saltzapika, tortolika, de buluzon. Aitona Martxelon, Amona Martxelon. Euskal Herriko urtsu guztioi! Hainbeste itxuitea, manoski, negatuta daude, berriz de kaixo urtsua! Aixue, por cierto, balakizuen un sartu den gure kanpolarroxori txirri. Geuk ere ez dakigu, lehen hemendik ibili da, baina ez dakigu nun dagoen. Eta gaurko emanaldea ez dakit nola ziko garen, Txiribiton, hainbeste denbora itxoin ondorren eta eskubidik ez... Badatorrela? Kaixo! Kaixo, urtso guztioi! Kaixo! Kaixo, Mirri eta Txiribiton! Kaixo, Mirri eta Txiribiton! Hori beste izaldak izaten, kotxo! Kaixo, Mirri eta Txiribiton! Mirri eta Txiribiton, arnaz estukan ator. Ez dakizue zer gertatu zaidan. Txegi hauek ez, zer gertatu zaik. Ara, honan entorrela, Expo Konsumoko zuzendaria topatu dut. Abai? Bai. Eta guk baldakik nor topatu dugun. Ez ba? Arturo Erregea. Gexurtero patatero. Egitan ari naiz, Mirri eta Txiribiton, honan entorrela zuzendaria aurkitu dut, eta ez dakizuela zer esan didan. Munduko arpegirik itxusiena daukala bere aurrean zegoenak. Txirrik alegia. Ez dit hori esan. Zera esan dit. Nik daukadan ahots bikain hau dela eta, nahi duela nik hemen Expo Konsumon lan txiki bat, lan bikain bat egitea. Nosi, garbik eta lanak egitea esate baterako. Ez. Nik uste dut Expo Konsumon nik kantatzea nahi dutela. Nire ahots bikain hau guztiei adieraztea. Ik kantatzea nahi duela hemen zuzendariek? Bai, noski. Erotuta zeok. Erotuta. Etzego koratuta, baina nik orain egia esan kezka haundi bat daukat, Mirri. Kezka haundi bat daukak? Nun daukak? Baina zehari zerate, kontxo. Tira. Nun daukak kezka hori? Kezka haundi bat daukat eta nire kezka zera da. Ez dakidala bakarrik kantatu edo laguntzaile batekin batera kantatu, hori da, nire kezka, kontxo. Favorez, Txirri. Zer? Txirri, favorez! Favorez, Txirri, nola izan dezakeko nilako duda bat. Noski, zortarako zeudek hemen, nire lagun handiak, Mirri eta Txiribiton munduko musikaririk ospetsuenak. Bai, nirekin kantatuko duzue? Bai. Ta ez duzue astakeririk egingo? Haurtxoat, kantatuko dut hauekin batera? Bai? Beno, kantatuko dut. Bai. Eta kantatzeko zer iruditzen zaizue opera pixka bat kantatzea? Oso ederki, Madame Butterfly. Ez, gauza ezaguna boat agian. La Donna Immobile kantatuko dut, nahi duzue? Maradona in automobile? Hene, mundialak hasi dituk eta ja erotuta zeu. La Donna Immobile esan dut, ea. Itxen pixka bat. La Donna Immobile Mata, più al vento Mirri eta Txiribiton, kontxo! Bi aldiz umata egitearekin nahikoa da. Bi aldiz umata? Bi aldiz umata? Noski. Umata bi aldiz, Txiribiton, umata. Berriz. La Donna Immobile Umata.
eta txiribiton, hain sekoak ez demontre, mugitu pixka bat gorputza, erabili zuen gorputz hori, Mugitu pixka bat, eta traketxa izan, ba, egin Mugitu zerbait. Hombre, ea berriz. La donna immobile, guapio mal. Entrenamendu falta. Hoi mundialetarako prestatuko baitu kondo. Mirri eta txiribiton, erabaki dut. Ez dut zuen laguntzarekin kantatuko. Nik nire gitarrarekin bakarrik kantatuko dut eta kitxo. Eta gorekin ez du kantatuko? Baina ez duzu ezertarako balio, egiten dituzuen gauza guztiak kontatzen dizkidazue, por favor. Ire, bihotzeko lagunekin ez du kantatuko? Tira. Gorekin ez du, baina eskubidik ez dago. Gorekin kantatuko du. Akabo, gora Euskadi trekitilari. Kontxo! Eta, seguru... Bai, jauna. Bueno, egia esan, musika jotzen nahiko nazareten ez. Bale, ba kantatuko du, hori da. Aita San Antonillo, urkiñolakua. Aita San Antonillo, urkiñolakua. Ia eskoren diotzeko xantu debotua. Ia eskoren diotzeko. Mirri eta txiribizon! Hemen kantatu behar duena ni naiz, demontre. Edelkin. Eta ideia bat eman didazue, kanta euskaldun bat kantatuko dut beti atseginago delako. Xuberotar kanta bat, ea. Orduan Euskal Telebistaren lehenengo katean, Euskeraz. Hori da. Ea. Txorietan buruzagi errezinula kantari. Txorietan buruzagi errezinula kantari. Mirri! Txiribiton! Esnatu! Xua zegoela ustenia. Ze sua eta ze porru, lo hartu duzu eta. Ez dizuet esan ba musika laguntzeko? Tira, berriz hasiko nahi, kantatzen hasiko natzaizue, baina zue gero lagundu. Berriz. Entzun? Bai. Txorietan buruzagi errezinulak kantar. Mirri txiribiton, nahikoa da, hombre, nahikoa da. Erritmoa eramaten nahi gaitu. Erritmo ezin du beste leku batetan jo? Ez du gehiago joko panderurik, eta kitxo, ulertzen duk? Demontre. Estiak gehiago joko panderua. Ez. Ez. Beti besteak trakeskeritan. Ta utzi nezak niri bakarri kantatzen. Mira. Baina burutik... Baina ze usten dezu ez zue? Ni jotzen nazkantealenak, hombre. Ez duik ez dago laguola tratatzea, jende guztien aurrean. Baina ze pentsatu zuten hau ikusten dena. Ze pentsatu... Ara, zuzendariaren karta da. Utzi txiribiton, utzi. Baina, meserez. Zein honek? Espo konsumoko zuzendaria bidaldu duen karta da, seguru Bai, nago. por cierto. Ea zer dion. Txirri... Hau esateko ez daukak gure laguntza beharrik. Zergatik ez daukazuen behar? Esanin behar da, ez da kantatu behar. Esan egin behar da, Bai. beraz ez da kantatu behar, noski. Ez. Agian kantatu ordez, rapsoda bat beharko dute, eta nik nola oso onana izen hortan, Eta ropsoda bat. Zein Ara ondo. Ara zer dioen hemen zuzendariak. Bai, Txirri jauna. bai. Egongo zaren eszenario horretatik, Bai. irakurri behar duzuna, Bai. hause da. Ba, eta zer da? Irakurri. Ea zer irakurri behar dudan. Entzun. Erakustazokan zareten jaun Andreok, Zuek denok? jakin arazten dizuegu, komuna berriak sarreratik abiatu eta eskuin aldera kokaturik daudela. Mila esker erakustazokaren zuzendaritzak. Txisontziak badakizuen ora jo behar.
Mirri eta txiribiton hau zuen kulpa izan da. Zu nongoa zara? Ni olaetakoa. Ba, urrengoa etortzeko esan dut. Segi berriz ere txandara. Tontolo, kontxo, urrengoa etortzeko esan dut. Olaetakoa. Ze jende tontua etortzen dan segurantza sozialera. Aizu, hor ez da, urrengoik hor Donostiko bat eta ez dakit nongoa daun beste bat hor. Anda! Zurekin hasiko gara bada. Ea, esan zer duzun? Begira, izugarrizko agireko mina daukat. Bai. Eta gauean ez dik lorik egiten uzten, bat ere. Ea, gure dotore ospetsuak zer dioen, horretarako. Oso errezeta egokia. Begira. Gauean, ordu erdiro, onelako pilula bat hartu behar duzu. Onelako pilula bat ordu erdiro. Eta honen mina kenduko aldit. Ez, por zierto, baina oso gau entretenitua pasatuko duzu. Baina nik ez dut gaua entretenitua pasatu nahi. Ni mina kentzea nahi dut. Doktore jauna, mina kendu nahi duela. Honek badu beti zer asmaketaren bat, bai. A ber, ba. Begira, gabero, oierako aterakoan, sukaldeko labean sartu behar duzu burua. Eta gero gaza piztu. Eta horren mina kenduko aldit. Bai, etzuzte dut. Bai. Beno, gero arte ba. Gero arte. Urrengoa! Kaixo egunon. Zu nongoa zara? Ba, ni urrengoa naiz. Ondo, orduan zure txanda da, bai. Eta zer gertatzen zaizu zuri? Sekulako barizak dauzkat. Bai? Bai. Baritzak erakutsi bada. Ikusi ba. Zapata. Begira. Nolako hankazatarra! Ez Ba, aldizu, nola zatarra? lotxik ematen horrelako hankazatarra erakustiak, kontxo. Bueno, zer egin behar dut? Txepizka bat, medikoak esango digu. Entzun, orakulua. Sari novela emango diote gure medikuari. Betuna eman behar duzu hanketan. Betuna? Bai. Barizak sendatzeko? Betuna? Sendatzeko ez! Moreno beltzaran jartzeko! Horrela ikaragarri farregarri zaude! Beno. Betun marroiak balio aldu. Balio du, bai jauna. Eskerrik asko. Ederrak egiten ari gaitu. Eta zuri nork eman dizu hemen sartzeko permisua, nork eman dizu baimena hemen sartzeko. Barkatu, enekien. Begira, ni zera pailazoa naiz, Euskal Telebistako pailazoa. Ba, igartzen zaizu arpegik totolortan. Barkatu, egia esanen naiz bakarra Euskal Telebistan 3 gara. Txirri, Mirri eta Txiribiton. Ziur besteak ederragoak direla. Ez dakit, dena den gutako batek, Txiribitonek, hain zuzen arazo bat dauka. Badakizu, ezin dezake hitz egin, mutua da. Ederra laguntza orduan telebistan lan egiteko. Horretxegatin, etorren naizu, arazo hori dela eta posibilitzateke zuek hori konpontzea berak jarriz ere hitz egit. Utzi gure kontu. Errezeta magikoak baititugu. Postutzen naiz.
Nolako kontseilua. Kontseilari batek ematen du. Zer dio? Orduan egin behar duzue, zine mutua bakarrik txarlotek egiten zuen bezala, horrela ez duzu eragozperik izango. Baina ez, honek ez digu balio. Okay. Guk haurtxoei, Euskal Herriko haurtxoei hitz egin behar diagu, eta mutu izanagakin ez dugu ezer egiten. Itxen, apurtxo bat. Begira. Bai. Egunero, sarri, maiz eta askotan, Bai. jaten eman behar diozu mutuari. Eta baita ere bere lagunari, asko ugari, Janaria? bai. Eta ziur egon zaitez horrela jokatu ezkero, berba egin alizango du. Bai, egia esan, jate arazo hortan ez dago palorik ez batekin eta ez bestearekin. Beno, hala egingo dut, 1000 esker, Gero arte. Baina zer dau? Zuen arrezetak ez du ezertako balio. Zer dau? Lehen baino kerrago utzi gaitu. Zuek zer zarete zuek? Medikuak ala petrikilloak. Ez mediku ez da petrikillo ere. Pailazoa garagu. Ai, gozua de hora, na, Txurri gaixua. Txiribiton, hitz egin zerbait. Ezin alduzu saiatu. Oraindik ezindik, nik uste gehiago jan behar dula, Oraindik gehiago? Bai, behardik. Gaur, Idiazabaleko haurtxoak etorri zaizkigu gurekin egotera Deboluzon berezi honetan. Lehenengo haurtxoa Anartz Prados dugu. Eta ez bakarrik bere burua, beste gauza paretxo bat ere ekarri digu. A ber, esan Anartz, zer ekarri digu? Txerria eta txakuza. Oizu ederki, baina koska egiten aldu zagur horrek. Ez, Eta txerri horrek urdaiaztikoak ematen alditu. ez, Erakutsi ba, ikusteko errekiz bai gaude. Ara nolako txerria. Nork egin ditut zakur eta txerri hauek? nik Baina, nork erakutsia dau. gure ikastolako batek. Txerritxoa, eta nola egiten du txerritxo honek? Kurrin alegia. Eta txakurtxoak nola egiten du? Ba, dena dezu ez da gaur ez kurrin, ez zaunka egitera etorri, ez da? Zuk beste gauzatxo bat egin behar diguzu. Zer? Hau korapiloa. Ba, kontuz mingainarekin, ez zazu korapilatu, baina esan ezazu. Kikuri bikuri lakirikon, zinko brinko larikon, zingili zangala zingilitzon, zingili zankala zingilitzon, txikili txakala txikilitzon. Oso polita eta txalo handi bat anartentzat. Ja, pustarri zakuak nahi ditugu, azkar txirri. 13 pustarri mutiko nentzat. Hon bada, eta hoda torkigu orain, Ibon Eziolaza. Esta? Tori, gorde, txakurra eta txerria, bestela eskurik agiratzen bai naiz. Ibon Eziolaza ere, nungo bada? Idiazabalgoa. Idiazabalgoa noski. Eta honek bi gauza egin behar dizkigu. Lehenengoa, asmakizun bat jarri bai? Bai. Jarri bada, gure publikoak asmatzen duen asmakizun hori, Zuek asmatzen baduzue, esan. Lepoa du eta ez du bururik. Besoa ditu eta ez du izkurik. Zer da? Ez du bale jo, ikastolakoa baitira eta asmatu dute, ez da? Tramposoak. Tramposoak aldira. Bai. Zer egingo diegu? Ez dakit ba. Ipurdian ostikada bat emango diegu. Bai. Horixe. Gero badakizu, etenok errenkan etorri eta ostikada bat emango dizuegu ipurdian. Eta beste gauza egin behar eguzuna zein zan? Olerki, Olerki bat? Oi, zein gauza fina. Egin baba. Etxe txiki txurian, txerri txekor txoria. Txerri bitxi txoroa, txabolako txokoan. Txekor txapel txatxuak, txabola txukuna.
txori txiki txepetxak txorrotxioez mokoka. Etxe txiki txurian txerritxekor txoria. Txutxerri txatxo, asko! Txutxerriak nahi ditugula. Zazpi, 10, 13 puxtarri guztira, honek ere. Olatz, favorez, Olatz. Ez dugula zure zain egon nahi, zurekin oso pozik bai gaude. Olatz, nograro. Bai. Eta, zer egin behar dugu Olatzek? Dantza. Dantza egin behar dugu. Dantzarina fina altzara ba. Bai. Dantzari fina dela, eta nork erakutsi ditzu gaurko dantza? Andereñok. Andereñok dantza asko erakusten dizkitzue? Ez. Esai guzu ze izen duen dantza honek? Olio danbolio. Olio, bambolio? Bai. Eta norekin egin behar duzu dantza? Bakarrik? Ez. Norekin esan ba? Leirekin, Lukakin da Ibonekin. Norekin? Leirekin, Ibonekin da Lukakin. Badao, Luka, Ibon eta Leire zatozte Olatzekin dantza egitera eta hasi nahi duzuenean. Olio danbolio. Bat, bi eta rau. Olio, bambolio. Apolio. Olio danbolio, apolio. Olio danbolio, apolio. Olio danbolio, apolio. Tiro liro liro capim pam pum. Tiro liro capim pam pum. Tiro liro capim pam pum. Tiro liro capim pam pum. Olio danbolio, apolio. Olio danbolio, apolio. Olio danbolio, apolio. Olio danbolio, apolio. Tiro liro capim pam pum. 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 Oso polita, txalo handi bat! Dantza egin dute eta hortarako musika behartzan. Eta musikaz divertitzenik badago, ezta? Ederki asko jarri zioten honi kontserbatorio izena. Hemen kontserbatu nahi gaituzte eta sardinak bezala, kontserban gaituzte. Hainbeste ordu zaita. Ordu txarrean etorri gaitu musikaz esaminatzera. Zuek biok altzarete musika azterketa egitera etorri zeratenak? Bai jauna, txiribiton nere algun potoloa eta neroni mirri. Edo hobeixan da, mirri eta txiribiton. Haze izen arraroak dituzuen. Beno, horrek ez du importa. Guztia prest dago eta goazen alik eta lehenbailen zuen azterketa egitera. Hala, zatozten nire atzetik. Tira. Aizue, gauza bat galdetu nien izueke, azterketa hasi aurretik. Zergatik zatozte musika azterketa egitera? Noski, gu pailazoa gara, eta aurrei izugarri gustatzen zaie musika? Ez dago gaizki. Beno, has gaitezen. Lenda bizi potoloarekin hasiko gara. Ja, nola egiten duzun konpasa eramatea. Konforme? Ja. La, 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 la. Erreza da, ez da, ikusten? Ja, nola egiten duzun, ja. La, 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 la. Tira, potolo. Gatz pixka bat gehiago gerekin. Zuk ere nolako doinu aukeratzen diozun, kontxo? Doinu martxosoago bat aukeratu? Gaur eguneko ikasleak ere, Martxa gehiago nahi duzue. Danubio urdina kantatuko dizue. Horixe. Ja. Eta txiribiton erakutxe zaio nolakoa garen pailazoak. Ea ba. 1, 2, 3. La, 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 la. Beno, komenigarria da eskuinarekin egitea, espere, eskuarrekin egin. Ja, berriz. 1, 2, 3. La, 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 la. Baina zer da hau?
Tira, utzi ditzagun, zera konpasa eramateak eta hasi gaitezen solfeatzen. Ja, hemendik hasiko zera, Ulertzen, hemendik aurrera. Ja, hasi. Mi... Nokori ez, mi... Mikozo! Baina ze hile hartze da hau? Zuez hartzerate, pailaz... Tira, potoloarekin ez dago ez zerrekitirik. Ez duzu sekula santan aprobatuko. Tira, zoaz hemen. Zurekin hasiko gara berriz. Pentsatzen duzu konpasara ematen jakingo duzula, ez? Jakingo ez dut bada? Hala, hasi gaitezen bada. Pasil. Hasi gaitezen bada solfeatzen. Bai. Zer gertatzen zaio honi? Instrumento hori bakarrik aldaki jotzen. Ez, txizalarria dauka gaixuak. Joan dadila. Irten atetik eta eskuin aldera. Ondo txista egin txiribiton. Bea, orain lasaiago gongo gora biok, Bai. Az gaitezen bada, solfeatzen, hasi solfeatzen. Do, re, mi, hanka, okerrori, fa, xola, zuzendu zaiola. Baina zer da hau, ze hile hartze da hau. Zuek azterketa bat egiten etorri zarete, ez? Tira, solfeatu behar den bezala. Serioski. Sol, la, sol, fa, sol, do, mi, do, la, si, la, sol, la. Re, mi, fa, mi, re, do, si, la, si. Do, re, la, do, re, sol. Fa, mi, fa, re, mi, do, sol. Do, mi, sol, la, si, la, sol, la. Ikusten dut benetan. Re, fa, mi, re, do, si, re, do. Ikusten Sol, mi, re, do. Ikusten dut Sol, mi, re, do. benetan oso Sol, mi, re, do. Kontxo, oso derkito. Do. Benetan ondoz. Benetan ondo solfeatzen duzu. Zeuze zenuen bada. Oso ondo solfeatzen. Tira. Eta tromboia, Tromboia jotzen badakizu. Bai, ikaragarria do. Benetan gustora entzungo nuke nola jotzen duzu. Benetan instrumento ederra baita. Lasai txiribiton. Nire lagunak dio oso komun ederrak dituzuela leku honetan. Noski izte usten duzu ez dela konservatorioa. Kuriosidade handikoak. Noski, txukunak eta dotoreak garelako. Beno, Ikusi aldu nire tromboia. Uste dut astu zaidala beste gelan, orain txekareko. Zoaz, aliketa lehen bai. Benetan potolo, zure lagunak oso ondo solfeatzen du. Guztiz ondo. Ikusiko dugu tromboiarekin nolakoa den. Ara! Hemen daukat. Ja, hasi ba. Obra zail bat joko dizuet. Zaila. Bai. Ze obra aukeratu duzu? Isilik da. Poetikoa. Zoragarria. Entzun ondo. Tira. Ez da egit. Berotu gabe nago, itxun pixka bat. Berotu ba, ea. Nabaritzen da obra horrek isilik dago izena duela. Benetan isilik bain zaude. Tira, utzi ezadazu, eta ikusiko duzu nola jotzen den tromboia. Ni bain naizela honetan brillantea. Azer zailak eta hoiak ere txeki jotzen. Aino natxela eta... Txirito. Emanimatxe, kemanik eixala. Aire. Zer arraio geratzen zaizu orain? Ez da gidagote. Tira. Ai, bese maritiak txixalarri ebatzia, txiriton. Nun daude kuriosidade handiko komun hoiek. Ezan. Hemen da hola? Zer dio horrek? Aizu, zer dio zure lagun horrek? Badaki segatik ez du ez zaratarik ateratzen. Zergatik? Uste zuen hau zala komuna, urrezko komun bat, eta hortxe inbaitu berak pixa,
esaten nuen nik usai hau, tira, baina zuek, baina ze usten dezute zaretela, onera azterketa egitera etorri, eta tromboia nastu komuna bezala zoazten ere begibistatik, zoazte ez duzue sekula santan aprobatuko zuek konservatorio honetan. Eta hementxe daukagu Lierni Galarraga. Neskatil honek, ez da, Idiazabali buruzko 3 bertso bota nahi dizkigu, ezta? Bai. Ea, zugu orain Idiazabal zure herriko goraipamena egin nahi duzula eta baldakizu izenak zer esan nahi duen. Bai, lehenago, badakizu ezagutzen duzu ie izeneko belarra? Iria zera da. Ie. Ba hori, Iria zera da adarduna, zezenaren familikoa. Ie! Bai. Eta ez ezautzen, zer da, txixa belarra? Ez. Zer da ba? Ba, belar bat. Belar bat. Eta? Ba, olako asko zelako, ba, Idiazabal izena sortu zen. Ordu zabala zan gara jartan Idiazabal? Bai. Bai. Eta zer dagoela famaturik Idiazabalen? Gaztaia. Gazta? Bai. Egarri aldi guztu gaztaren bat. Ez dakit? Uste gizu karri guztu noiz? Kontxo, hemen daudenak irrikiz. Esan diogunean gure publikoari, Idiazabaleko aurrak datoz, dara, uste gino derki, nolako bazkari derraingo duen gaztarekin. Dena den zuk egintzazu zure herriko goraipamena. 2000 biztanletikan gora, dauzkagu Idiazabalen. Azken urtetan haunditu zaigu, herri txikiak entun lehen. Nekazari eta industritikan jendea bizi da hemen. Mendikan karren babes gozoan, zein patxaratxu dagoen. Nekazari eta industritikan jendea bizi da hemen. Mendikan karren babes gozoan, zein patxaratxu dagoen. Naparroaren mugetan dago, Gipuzkoako iskin batetan. Baserri eder, frontoi galanta, ta gazta ona benetan. Eskolan hasi kalean segi, hemen gabiltza kantetan. Asaria gara, kontu zibili, ez hasi guri berriketan. Eskolan hasi kalean segi, hemen gabiltza kantetan. Asaria gara, kontu zibili, ez hasi guri berriketan. Gizon jator bat, bagenun hemen, zepaiko bertsolaria. Euskal Herrian, leku prankotan, hainbat umore jarria. Hortik kanpora jakin nahi dunak, herri ontako berria. Kandelerota, San Blasetan da, urteko erromeria. Hortik kanpora jakin nahi dunak, herri ontako berria. Kandelerota, San Blasetan da, urteko erromeria. Eska, genuen uste hain ondo kantatzen zenunik. Ikaragarri ondo, Kasi nik baina hobeto. Puxtarriak, barra. Askotxo, amar puxtarri. Askar, kontxo, sei gaudela, denok sei gaudela. Ara, zen nervioso jartzen nahi gara. Ai, zein erduri jartzen nahi gara. Kontxo. Ese, nola jartzen zaigu, Ainoa munduate. Bai. Eta, ze atraste hau zer da? Soinua. Soinua? Jor behar diguzu soinua? Bai. Bakarrik? Ez. Norekin bada, esan korgezkar. Lagunekin. Azkarrago, Lagunekin. azkarrago, Lagunekin. azkarrago, kotxo. Lagunekin. Laurekin. Zatakin nola esaten, laurekin. Lagunekin. Laurekin. Oso ederki. Eta nortzu dira lagun horiek, ba?
Eta laitz. Aber, esan berriz. Aritz eta laitz. Aritz eta laitz. Datozela bere alatxe. Ainua munduatek eta bere bilaguntxo hemen jarri menotzion askor. Iskeniko digute triki-trixe emanaldi kalagarri polita. Ze joko diguzue? Korro bat. Korro bat. Bai. Ze izen du, korro horrek? Nahiko larri. Nahiko larri omen dabiltza. Eta hau da, aritz, ezta? Bai. Kaixo, teleuskursiok eta benzoetenak. Kaixo. Eta neska txikitsu polite derrau, alaitz. Esan? Laitz. Zuk ba omen dakizu irrintzi ikaragarri ondo egiten, ezta? Egintzazu irrintzi txiki bat, a ber. Ai, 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 Eta ikusiko duzue, asko jaten duenean eta hunditzen denean nolako irrintziak egingo ditun, Horun, irrintziak baino horruak egingo ditu. Hasi bada, nahiko larri. Hasi. Txaloka, Kontxo! Nota bakoitzeko pustarri bana. Bederatzi pustarri. Zekenak bai direla. Askar, Elisabet! Askar! Elisabet Artola. Honek ere soinua jo nahi digu. Bai. Eta esego behar diguzdu? Maitea nahi badazu. Bai, nahi dut. Maitea, lehenengo aldiz deitu didate hola jende guztien horrean maitea. Esaidazu orain kutxuna, esaidazu orain. Kutxuna. Esaidazu orain lastana. Lastana. Eta nola jarraitzen du kanta horren letrak? Ba... Agustuko bat? Bai. Maitea nahi badezu, nirekin ezkondu. Segin behar da zurekin eskontzeko? Segin behar da zurekin eskontzeko? Aurrena nobio bilau. Nobio bilau? Horixe, nobio, mirri pailaz bat zaizu kategorizko iruditzen? Ez. Uxoa ponporro nila, elorri baten gainean, gure alabak, gure ote dona, pailazo bat zen hartzat. Ez. Estu nahi. Ze pena. Orduan jo maitea nahi baduzu, ea beste nobioren bat bilatzen duzun? Bale. Jo bada.
Kontuz. Pustarria jaso baino lehenago ez duzu istipurik izen behar, zenbat? 10 puxtarri orengoan, 10 puxtarri. Eta orain, berri txiki bat. Mirrik eta txiribitonek espo konsumo honetan postu bat jarri dute. Inondik ere ez du bezerorik agartzen, txiribiton? Ontxo. Azkeneko bezeroa egu berritan etorri zitzaigun. Etza parrik egin gainera, Azkeneko klientari, ze eman nion? Gaixonak haragin pikatu eskatu eta txakurra entzak genuena eman. Tipo gaikoak gaxi hori, granoak, korroskak, koskorroak, puskarrak azizan, txingarratera. Ontxo, gero dia eta gurtze horren artean, hartu nahi zutela bakoitza beraldetik eta kasi errepitu egiten dute, gajua. Ez aparrik egin, Inerroa izan baitzen? Ontxo. Ea, egarri, eguneroko showa inberko diagu. Ea bezeroen bat badatorren. Aire, atera aurrera. Txonpixka bat, abera finatuta dagoen. Bai, aire! Txarriña freskue, bizi ekaien erosie. Txarriña freskue, bizi ekaien erosie. Ziriton, uste diat behin batez gure sistimak lortu dula bezero bat etortzea. Kaixo jaunak. Kaixo jauna. Ze nahi du berorrek? Zera ba, gaurkoan afari bat egiteko asmoa dugula eta badakizu, hori dela eta ona etorri naiz. Txiribiton, atera sardeska, tenedore pilo bat. Baina nola sardeskak eta... Derrak dauzkagu. Aizue, meserez, baina ze usten duzue? Nik ez dut onelakoaren beharrik. Sardeskak, baina, tira. Aixo ez egatu duzue, txerria bezala. Baina, zein usten duzue zuen ni naizela? Nik gizon serio bat naiz. Gurean, sardeskak eta labanak eta goilareak nahi añaditugu. Eta ez nola alakoak, zilarrezkoak. Jana behar dugu, zer janaren bila etorri nahi zuen gana. Ze jan nahi du honek. Atera jok gure sandwich berezio horietako bat. Sandwichak esan duzu? Bai, bereziak. Bereziak? Bai. Tira ba. Ja. Baina utxik dagota, ez du ezer barruan. Noski, sandwich light baita, azkeneko moda. Sandwich light? Sandwich light. Ze light eta ze light zondo, tira, neri maidezue benetazko gauza bat. Pena benezi duen zerbait. Ea, garri beste modeloa. Hau baitala, le dernier cru de la cuisine fantastique de mondial la fantasme. Neri honelako fantasiak ez izkit gehiagi atsegin, baina tira. Ea zer duzuen. Baina, zen azkagerrikeri eman didazue oraingoan. Labezo morro eta seguzar saltsarekin egina da. Tira. Izkutatu hori alik eta lehen bailen. Baina ze tankerako... Arzakenean egunero jaten dute eta garexi badatu gainera. Orduan, nik uste gizon honek gusto klasikoa dula. Txiribiton atera jok bokadillo klasikoa. Klasikoa, esan duzu? Bai, erdi aroan egina. Hoixe, ikus dezakezuen, ez? Oso zarra. Bai, benetan zarra, baina... Baina zertarako behar dut nik... Baina zer du honek? Bokadillo klasiko, barbantzu eta lenteja eta babarrunakin. Tira. Aizu, bokadilloaz edo sandwich horietaz aparte ez alduzue beste zerbait den da honetan. Bai, jauna. Arrautzak atera, Txiribiton. Arrautzak? Arrautzak dauzkagu, bai. Arrautza freskoak izango dira, Benipei. Oso freskoak eta oso ondo egosiak. Egosiak? Bai. Beraz, ondo egosiak? Begira, ze ondo egosiak dauden. Benetan ondo egosiak. Bai.
Ia, ondo egosiak diren. Ba ez ere, ikusi dezagun. Zen azka, egosia! Baina leku honetan ez alduzue, tajuzko generorik, aizu. Bai, jauna! Kontxa, oso dauz edera dauzkagu, arraiek dauzkagu kategorizkoak. Arraiak, tira, Bai. eta ze tankerako arraia duzue. Esate baimerako, bakailua, zure lengusua. Bakailu. Bai, Tira, erakutsi ba bakailu hori. erakutsi bakailua. Bakailua, Bakailua, bai. bakailu. Ia, ikus dezagun zer moduzkoa dagon. Manolo du izena. Ikusi dezagun zer sabore duen. Sapore di sale, sapore di mare. Oso gazia dago. Zen nahi du bada, errekan hartuta izatea? Tira, meserez. Kendu jozue gatza, aunque sea. Txiribiton, tendu gatza Manolori. Aizu, baina, errespeto pixka bat, elikadura hauei, ez aldokazue beste sistemaren bat gatzak entzeko? Bai, familiakoa bezalakoa da. Tira, lasai, familiakoa bezala, baina hau ez da tankera, zera arrai batik gatzak entzekoa. Beste moduren bat. Badakigu beste sistema bat. Bai, tira, erabili ezazue, meserez. Seguru nahi alduzu. Noski nahi dudala. Edergi, itxoin pixka bat. Jarri hemen erdian. Txiribiton, Zer ikusi listo, behar nik? Baina, eraso. zure, ez dago eskubidenik. Saltzak 35 puxtarri, pikak 35 gutxi gora bera. Nire ustez berdinketa bat egonda batzuk besteak bezain zekenak izan direlako, ez da mirri? Alaxe da, bai. Eta hemen txedaukagu ja dispuesto bere txokolate jana azteko. Horregatik, beraz txokolate jana egingo dugu berdinketa hau nolabait ezabatzeko. Zuen eskuinaldera pikatarrak, zuen ezkerraldea saltzatarrak. Saltza eta pika asizten dezteke aurrekoari txokolatea ematen. Ea nor gehiago zikindu aurrekoa? Ba, ez ikusi txikila ez, behiratu bestela. Hala, hasi txokolatea elkarri ematen. Askar. Ea nor bukatzen duen garbiago. Ze suertea daukaten. Norberak bere txokolatea jatea ez du balio, Txiribitonek nahiago lituzke bokadillo, balira? Ze mutiko txintxo diran. Venga, aire, troparentzat. Pixka bat gorde, guretzat, pixka bat gorde. Tira, saltza eta pika nahikoa, ea jartzaitezte denak zutik, ikus dezagun saltzatarrak alde batera, pikatarrak bestera, ikus dezagun nortzu dauden garbiago. Eixo men daukate goxe gehiagirik eta, ea, erakutsi ondo. Ea, jarri, kamarara begira meserez. Denok hemen errenkan, jarri hemen errenkan denokola. Nik uste denok daudena. Oso zikinak. Publikoak berak esan dezala. Ja, publikoak, saltzak zenbat tanto. Esan! Gutxi, pikak zenbat? Esan? Asko! Gutxi. Beraz, Tramposoak dira! nire ustez, eta gaurkoan ere, bai saltzak eta bai pikak, biek irabazi dute! Osondo! Eta orain aurtxoak,
ez dakit horrituko zareten, direla hilabete batzuk, nola jaso zenituzten zuen ikastetxeetan Euskal Telebistaren programazioaren hainbat errabista. Horritzen zaretez, da? Bai, bertan galderatxo bat egiten zitzaizuen, asteburu hartan nortzuk ze personai irtengo ziren zuen programazio berezi horretan. Euskal Herritik hainbat eta hainbat txartel jaso dira eta gaurkoan egin behar dugu zozketa. Eta horritzen altzarete zozketa honen sariak zertzuk ziren? Nik esango dizuet ba. Disney Worldera 6 bidaia zozketatu behar ditugu. Orain bertan, Jose Maria Arriola Bilboko notario jaunaren aurrean. Ikus dezagun. Ea, Mirrik eta Txiribitonek aterako dituzte. Sardina freskue! Mirri eta Txiribitonek atera beharko dituzte 6 txartel, ikusten dituzte hainbat txartel jaso direla, jaso dire bai. Hainbat txartel jaso direla Euskal Herri guztitik, guztiz nahasturik, eta ea, hasi zindezteke ikusten nortzuk diren irabazleek, mutiko batek, notario jaunari, Edurne San Sebastián Mendiarte. Munduate, bai. Munduate, bizidabe, Azpeitia, Gipuzkoa. Azpeitia, Gipuzkoan. Ea, beste bat? Beste bat, Arnaiz Gurtubai Uriarte. Bizidabe, Igorre. Igorre. Gerri kalean. Bizkaian. Ea, hirugarrena? Hirugarrena da, Ibon Lizarralde Aromendi. Bizidabe, Azpeitian. Calle San Sebastián. Azkoitian, Azkoitian. Azkoitian egitzena. Azkoitian. Ea, lau ditugu, ez? Orain laugarrena, ea? Laugarrena da, Arantxa Santiago Uribe Etxebarria. Bizidabe... Azkoitian bizidabe. Gipuzkoa. Ederki. Beste bi falta dira, ea? Ondo nahastu berriz ere, Txiribiton. Ja, hartu beste bat. Bat bakarrik. Unai Miner, Donostian bizidabe. Unai Miner, Donostiakoa, eta azkena, 6. bidaia, norentzat izango da? Hori da. Ez da, izina bakarrik da. Jon bakarrik jartzen du, baina badugu bere... Bergaran bizidabe. Bergaran, Matxistegi, lau... Hirugarrena B, badirudi. Jon beraz Bergarakoak jaso du 6. Txalo handi bat eman dizaiegun 6 neska mutiko hauei. Eskerrik asko, Jose Maria Arriola, notario jauna, urren arte. Eta gaurko gure saioa bukatzeko, kanta eta dantza polit bat! Hemen dauzkagu Idiazabaleko haurtxo guztiak, eta zapi, txuri, kanta ingo dugu, eta beraiek dantzatu. Etorri guztiak oneraino, eta musika zi bezala izter, ea egin borobila, nahikoa. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Bailazo aldre besena, mirrik irtena, farreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, puilan kalkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen badugu, berak apurtu. Inguk zuzena nahi badugu, berak okertu. Inongo grazirik ez du, guztiak lokartzen ditu. Inork nahi badu asperdu, txirriri deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera,
orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor, ez taspertuko. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Ene adiskide lodi dut txiribiton, txirriri arrazoia guk ezin emon. Naiz eta xerrez egon, bai hemen ta bai edonon. Txiribiton eta mirri, beti kampeon. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera.